Kaixo guztioi, ongi etorri. Hau da, 24 egun Dominariako gutun azalak irekitzen. Lehenengo eguna. Datozen egunetan irekiko ditugu bi kutxa hauek gutun azalak. Geratu gurekin jakiteko errentagarriak ateraz diren ala dirurik galdu dugu. Goazen lehenengo gutun azalarekin. Kasa bakoitza 300 euro balio du. Sobre hau 4 euro balio du gutxi gora bera.